Egurrikatza izan da gizakiak lehenengo eta luzaroen erabili duen ikatz mota. Edonon baitzuen eskuragarri basoetako egurra. Egurrikatza, energia iturri gisa ez ezik, lehenengo gizakien marrazkietarako zein idatzietarako pigmentuak eta sutautza egiteko eta bihotzerrea sendatzeko botikatzat ere erabili izan zen. Industria iraultzaren hasierarekin batera, burdin gintzan, egurrikatzaren partez harrikatzetik eratorritako kokea erabiltzen hasi zen. Industria iraultza gertatu bitartean, energia iturri nagusia bihurtu zen harrikatza. Zibilizazio industrialaren eta bizimodu modernuaren oinarrizko energia iturria, beraz. Geroago, hogei garren mendean zehar, petrolioaren aurkikuntzak, harrikatzaren eta harrikatzetik lortutako gas erregaien eta bestelako produktuen gainbehera ekarri zuen. Gaur egun, harrikatz gehiena zentral termikoetan erretzen da. Elektrizitatea sortzeko, turbina sorgailu multzoari eragiten dion urluruna lortzeko. Beste parte handi bat, hainbat prozesu industrialetan erabiltzen da. Batez ere metalurgian, altzairua, aluminioa eta bestelako metalak lortzeko erabiltzen den kokea, edota grafitozko elektrodoak egiteko. Bizi dugun teknologiaren etengabeko aurrerapenak harrikatz merkatuaren zabalkundea ekarri du. Adibidez, etorkizunean garrantzia handia izango duten zenbait material eta industria berrien lehengai bihurtu da harrikatza. Hala nola, ikatz aktibatua edo koloratzaileak egiteko. Elektrizitate eroale berrien garapenean. Hainbat material plastiko eta karbono zuntzak egiteko eta horrelako tarako.